hilabeteetan egon da ekitaldiz betetako egitaragoa prestatzen. Eta hori guztia, denek, helduek, gazteek zein umeek ondo pasatzeko tokia izan dezaten. Aurten, guri tokatu zaigu. Ugauko emakumezko futbol taldeko jokalari hori jai hauei hasiera ematea. Jai labur eta bizi handikoak. Humilak eta herrikoiak. Herritik eta herriaren txak. Ondo pasa jaietan ogautarrak, itxi gaztak, da huelta beti amari. Gora